Bruja asuntoik eta zautu alduk inoiz, o... Nire amona zanak, amona, aman nona. Biez, ez akordako? Ez. Hori zituen latxanen jaioa zian. Latxanen. Eta gero atxona zian Tomas Kaboa. Zantindik, asti asko ezatu zitutu nio zehaman. Baina gero eta zein die bat. Hori zituen bi baserri. Bat goien zuen, da bestia jundan doble bat zegoen, baserri doble bat. Akoratzea izan. Bai. Doblea zero da, bati batzuk eta... Bai. Han, errekatxo bat zeukan. Erdin, erreka bat. Errekan, horako harri bat zegoen. Bizka guztena, igual 200 kilo, 300. Eta alde batetik bestia pasatzen zian gauaten. Harri izaten zian, errope garbitzeko. Bai. Eta errope garbitzeko, hostia, junde goiz baten, dios, harri ez da hemen. Beste aldeen. Zer pasau da ben? Atzuera atzalden ementzion ba, beste aldea pasau harri egin. Gauez. Eta gauez. Eta hori ere, egizantu ez dantzian, egia horrez da beste. Da, bueno, kasualia da gero junditu gan, 3 bat egun, han gizola gaunditzituan, han basaretara gogorratzea eta irun artean, hartu eta ezinen da beste aldea pasau dira. Eta handik 3 bestein, beste harri beste aldeen. Eta hortako, gauen baserien izketan etzen zienen, gauen, lehen izketa asko zentzean, eseita, eta, bueno, eseita zela afalduta gero, tertu nintzela tragotatzen da, horako batek esan dik, handa, katu da, etxekoa ez da, ez da etxekoa, koño, nungo katu izango ere, han izketan zituk, eta, bueno, bukote izketan, eta urrengo goizen, baserriotako, baziko aztegan, ez zogaben gure gati izketan etzutineten, hau eta, Dios, nondin azeik hau, aizezean. Dios, etxea junde gero eta, zeinek zan dizu hori da? Inok ez. Norbaitek zan di hori. Porque gago izan pasauzat hau eta hau. Inok, nola zango dio ba? Kuestia de, pasautuko egun batzuk eta berriro beste batean behantzea izketan, da behizek atu eta gantzen. Eta hori, 3 bat aldez da, urrengo izan beti ze atxore baintze zuen, izketa, eta horako gauzak. Da horako baten, gauen aletxe, gaur etortzen baek, eta atzen gora gurur bat, eta gaue aiatzen dek, eta katue behizean. Dartzen digan, da botatzen txoan, da ematen txo. Katu eta aiumak handi horrek jozen dek, eta urrengo izen, bestea, Asko, zita. Lotu da. Nire amonak hori zautu dik, eta albeazaten dik, hori dara egizantu, Osea, zeman, da baserri hortan, ikertotakoa, bai. Dazen hemen, argion nola guten nota. Ez da zurik eta hor jendeek, hainbeste semeta ino ez dauke hori nola pasatzen da. Gau baten, hori betikoa anaiek eta ipinitukan, eta bazatu horrek hori. Hola zeon beste hori. Gero eduk izan hori izena, bazatu horrek gantxetan. Berak hartu hori da, txan bortez. Bera bakarri? Bera bakarri pasatzen. Karro dotore baiztuan, hemen Aiztiberriko hau eta? Aiztiberriko, Otxartetik hasi, Otxarteko, Aiztiberriko. Autobuse baino lehen karroa zaldik inibiltzen. Atanaxio eta horiek bai, Baita. zeko.
Zemendik. Aitza handi berreko Pikasarretarik ez. Hori, nien nago goratzen, Aizti berriko, bai Santiago. Santiago Arro eleanteko. Zaldik. Zaldik. Bat egin, bi egin, bere gaineko toldo. Bai. Oesten da, zaldi luze, zaldik hartzaien hori eta Zaldi hona gainea. jarro dotore. Sartu eta bideak eta ze bide zauden, jendea kotxerik orduan ezan, ez da? Gutxi. Zerak papelerek, zegoen gutxe bat obi. Bai. Eta orduan apitxu bilintzen txofer. Bai, apitu zen txofera ikort. Apitxu txoferra. Papelerakoa. Eta beste euko zuen behiz. Atxambarrengo. Atxamarrengo, ez da. Atzuen kotxe. Eta nik Agapita zon izena. Eta gogoratzen naiz karro handi batekin hartu, eta juten zan hola kornetin bat bezala, zan, arreit egina, eta juten zan kalean gora, nik uste tola berreino jungo zala. Eta gero, bere baju hartan, zabaltzen zon, ez dakit ze ordutegi. Beste alderdi bat dauket nik esateko, ikastolei eskertzeko, nahi daukena da. Gure maili jaio zan garaien, con el síndrome de Down. Bai. Nei recibitzen ziren Laboak, medikue. Laboak kantantea. Mikel Laboa, bai. Mikel Laboak lan zentzon, egiten zon lana ume horikin Miramonen. Horire orduan sortutakoa zen. Eta esan ziren, inola balin badezu, umea beste umean arten eskolan sartu. Eta nazionalak etzuen hartzen. Garai hartan etzuen hartzen. Nazionalak etzuen hartzen? Etzuen hartzen. Eta ikastolek hartu zon, como uno más. Izan zen beste esperientzi bat. Mentalia ditu Eta hortik hasi zen, zehaman mentzet hortik hasi ziren, ume problematiko, bestekin pareen ibiltzen. Horire giro batek sortzen zon. Anaitasun